Eustatzek bildutako datuen arabera erkidegoan biztanleriaren 45% elebiduna da. Alegia, euskaraz eta erdaraz dakite. Horietatik 17%k euskara ondo ulertzen dute naiz eta ondo hitz eginez. Eta erdaldun edo elebakarra da biztanleriaren 45%. Lan handia egin dugu, hori behin baino gehiagotan esan izan dugu. Baina lan handiagoa da oraindik egiteko daukaguna. Euskararen ezagutza nabarmen hasi da azken 25 urteetan, batez ere 30 urtetik berakoen artean, gazteen artean. Elebidun gehienek etxetik kanpo ikasi dute euskaraz, eskola edo euskaltegian. Lurraldei erreparatuz gero, Araban ikusten da euskararen ezagutzan hezkuntzak duen eragina. Hala, 60 urtetik berakoen artean, 7%k soilik dakite euskaraz, eta 20 urtetik beherakoen artean aldiz, 60% gai da euskaraz hitz egiteko. Mapa soziolinguistikoak erakusten du hiriburuetan gertatu den eboluzioa. Euskararen hedapena nolakoa izan den ikusteko 1981 eta 2006 urteak alderatu dituzte. Gasteizen adibidez, elebidunak 13% izatetik 42ra pasa dira, 25 urteotan, eta Bilbon ere antzekoa izan da joera. Elebakarren portzentaiak behera egin du nabarmen. Lehen euskaraz zekitenak Bilbon populazioaren 19% zen, eta 2006an berriz, biztanleen 143. Hau berria da. Bilbon bizi dira, Bilbo da elebidun gehien daukan hiriburua hiruena. Erkidego osoan guztira ia 800.000 elebidun dago. Kontuan hartzekoa da, azken inkesta egin zenetik populazioa hazi egin dela, 300.000 lagun gehiago bizi da gure artean. Erabilerari dagokionez, etxe barruko joera ez da aldatu, etxean gutxiago erabiltzen da, eta hori ulertzeko adituek diote elebidun gehienek etxetik kanpo ikasi dutela euskaraz, gurasoek ez dakitela eta gune erdaldunetan bizi direla.